zeak jende askoren artean oso bat ezin azaina. Adibidez, 10 pertsonen artean bizikleta bat erosten dute, eta batek frenua apurtzen dut, merdakin nola konpondu, bestiak pasatzen dira. Bestiak errobera bat kentzen dira, eta merdakin nola konpondu, bestiak pasatzen dira. Eta horrela segitzen dira, eta apurtzen dira. Handik pizka batera txakur bat erosten dute, eta bateri tokatzen zaio janaria ematen ez da hasten zaio. Hurrengo gunean besteari tokatzen zaio eta ere bai hasten da. Azkenean txakurra hil da. Zozoak bereari hurbiltz. Bi pertsonek akats berdinak dutenean batek besteari esaten burla egiten dio dakanagatik. Adibidea, Jon 14 urteko mutil bat kamioi zahar bat dauka. Eta gero ikusten dueneko pelutxe batekin. Eta esaten dio, ja, ze umetxo zare. Agur! Benur eta jan agur! Agur, Benur!